sortutako puskate aipatuko nuk hasieratik orain 25 urte askapena uki duela ezaugarri berezi bat movimiento internacionalista orokorren barnean eta da askapena lotzen zuen bereziki ustartzen zuen universala eta partikularra garbi zeukan esate baterako hasieraren hasieratik garbi zeukan internacionalismora egindako erobesterriei egindako ekarpena undiena zela herri bakutxan, herri bakutxak egiten zuen gatazka eta emancipazio prozesua. Eta azkera internazionalismoa esen gauza bat astratua, eta esen gauza bat turismo egiteko, eta esen egizaldia, igesi egiteko aukera, baizik erobeste herriak ezagutzeko zerbait, baina bereziki zen emancipatorioaren arteko ustartze prozesua, ero azkenean elkartze prozesua. Eta hori izan da nire ustez askapena sendotu egin duen hildoa. Oso garrantzitsua da. Zan beharra dago baita ere mundu honetan daukagula bi elemento egiten duela internazionalismo hori ematen diona indarra. Alde batetik daukagu mundializazio, ero mundializazioarekin baterra etorritako aspeto guztia, baina aipatuko nuke bereziki aspeto kulturala, imperialismo kulturala, herri ezberdinen diversitatearen aurka, eta baita ere ideia kolektiboaren aurkako, esperientzia kolektiboaren aurkako erasoa. Esate baterako individualismo jarraituz, neoliberalismo ekarritako baloreak ezarriz. Eta baita beste arloetan, ezarri behar dugu azkenengo urtetan, ba krisi hau berezia dela, sakona dela, eta ez dela bakar krisi anitza dela. Eta krisi anitza hori oinarritzen dela elemento materiala mankomunarekin, ez eta batrao krisi ekologikoa da, krisi energetikoa da, krisi alimentarioa da, krisi politikoa da, krisi boteriaren krisia da, eta zentzu horretan eskatzen du alternatiba sozialagoa. Orduan hemen ustartzen dira alde batetik diversitatearen defentsa eskatzen da puskate beste lekartruke bat herrien artean ja fraternitatea edo anaitasuna momentu honetan sekule baino errealitate eta beharra adierazten digu eta beste aldetik baita ere herriei laguntza emateko emancipazio prozesuari laguntza emateko behar dugu baita ere egitura eta alternatiba sozialagoak, mundu sozialago baten barnean. Sozialismoa eta sozialismoa zentzu horretan behartzen da baita ere internazionalismoaren ezaugarri bat. Guk europeoa izaniz, bideratu behar dugu hori izan dako guztia, universala eta partikularra uztartuz gero eta gehiago, universala eta partikularra honi ustartze prozesuan pentsatu behar dugu gure eremu naturalean. Gure eremu naturala da, mundua da, baina gure txia momentu enten gero eta gehiago da prozesu integratorio bitartez gauzatzen ari den Europa horretan eta Europa horretan apoiatu behar dugu jakina, gaurko krisiaren barnean apoiatu behar dugu langileen Europa, Europa sozialista bat, irautza sozialista Europan eta herrien Europa barnean, herrien askatasuna, herrien emancipazioa Europa berri horretan. Eta gure egin beharra, gure lana, gure proiektua uztartze prozesu hori izan behar da. Eta jarraituz betik askapena egindako ekarpen nagusi horretan, universal eta partikulara, herriak egiten dute internazionalismoa bere askapena bilatzen eta fraternitatea planteatuz beste herri guztiekin. Eta laguntza, eta solidaritatea, eta solidaritate baino gehiago gaur ezinbestekoa da, eta hori hildo hortatik aurrera eginez. Segi herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da, segi.